Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk eman zenion Elizari Pio bosgarrena aita santua, fedea babesteko eta kultua dinagoa bilakatzeko. Iguzu bere bitartez, fede biziz eta maitasun sakonez zure misterio santuetan parte har dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan Paulok Pisidiako Antiokiara etorri zelarik honela zioen sinagogan. Senideok, Abrahamen ondorengo eta jangoikoaren beldur zeratenok, zuei bidali zaizuen salbamen hitzau, Jerusalendarrek eta haien agintariek ez zuten onartu Jesus, ez zituzten ulertu larun batero irakurtzen diren profeten esanak, baina bete egin zituzten ura heriotzara eramanez, eta heriotza merezi zuenik ezertxo ere arkitu gabe. Ura hiltzeko eskatu zioten Pilatori, eta hari buruz idatzitako guztiak bete zirenean, abetik erantsi zuten eta hilobian sartu. Baina jangoikoak piztu egin zuen hilen artetik, eta harekin Galileatik Jerusalena igo zirenei egun askotan agertu zitzaien. Hoiek dira orain, beraren testigu herriaren aurrean. Guk berriz hau adierazten dizuegu. Gure gurasoei egindako promesa jangoikoak guri semeoi bete digula. Piztu egin baitu Jesus, hala dago idatzia 2. salmoan. Nere semez erazu, nik zaitut zu gaur sortu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, ez izan bihotz larririk, sinistu ezazue jangoikoarengan, eta sinistu nigan ere. Nere aitaren etxean bizitoki asko da, hala ez balitz esango aldizuen nik, zuentzako tokia eratzera noala. Joan eta tokia eratu ondoren, etorriko naiz berriro, eta nirekin hartuko zaituztet. Ni nagoen toki berean, zuek ere egon zaitezten. Badakizue, ni noan tokirako bidea. Tomasek orduan, jauna, ez dakigu nora zoazen,
eta nola jakin bidea. Eta Jesusek, ni naiz, bidea, egia eta bizia, ez dijoa inor aitaren gana, nere bitartez ez bada. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak San Pio bosgarrena ospatzen du. 16. mendeko aita santua. Eta hain zuzen ere bera Dominikoa zen, Domingotarra. Guzmango Domingok fundatutako ordenekoa. Eta Dominikoen habitu bakoitza, kolore ezberdinetako izaten da. Orden bakoitzak edukitzen du bere habitua. Egia da gaur egun, kaso gutxixio erabiltzen direla, baina hala ere, frantziskotar bat ezagutuko dugu, bere habitu marrona eta sokatxoarekin. Batez ere soka horren arabera, gainera bere izu dezakigu frantziskano minortan, edo kaputxinoa, edo olako zeak, edo esate baterako ikusten balin badegu pasiotar bat, edukitzen du bere habitu beltza, eta hemen bihotz batekin, zean da, bakoitzak bere habitu edukitzen du. Edo karmelitak ere marrona edukitzen du, eskapularioaren kolorekoa, eta normalen garriko batekin, eta bakoitzak berea, eta Dominikoen habitua txuria da. Txuri-txuria edukitzen dute habitua Dominikoek. Eta aita santu hau Dominikoa zenez, aita santu izendatu eta seituzun txuriz jantzita. Ordura arte aita santuk ez zihoazten txuriz jantzita. Normalen edo beltzez, edo bere sotana, edo berezeak, baino kolore txuria erabili zuen aurreneko aita santua Pio bosgarrena izan du zen. Eta hau gauza esan genezake bitxikeri historikoa dela. Eta beraren ondoren aita santu guztik denak txuriz jantzi izan dira. Gauza kuriosoa da, nolabait ere kolore txuri horrek halako eragina eduki zuen, edo halako inpaktua eduki zuen, eta orduz geroztik aita santu guztik txuriz jantzita aitzen die, edo bizi die, edo behintzat bere aita santu izate hori modu hortan adierazten dute, txuriz jantzita. Pio bosgarrena izan duzan aurrenekoa. Eta Pio bosgarrenari tokatu zaion garai berezi bat, orduan garai hartan Trentoko kontzilioa izan duzen, eta Trentoko kontzilioak halako erreforma handi xamar bat ekarri zuen, edo behintzat garai hartan egondu baizen, beste reforma protestantea. Eta orduan batzutan deitzen zaio kontrarreforma, bestetan reforma katolikoa, baina edozein kasutan Trentoko kontzilioak halako estrukturazio handi bat bilatu zuen Elizarentzako. Orduntxe, berak eskatu zuen parroki guztitan liburuak egotea. 16. mendez geroztik, egia da, ez zirela gauze gaur egun bezala. Gaur esan eta bihar kunplitzen hasi, aiatu da ziren zeak, erosi liburuk eta 20, 30, 40 urte behar izan du ziren, parroki guztitan liburuk egoteko. Bai bataiotakoa, eriotzak, matrimonioak, gero baita ere kontuak, diruk eta zea guztioik, ze diru sartzen ziren, ze gastuk, danak liburutan. Eta horregatik, esan genezake, gure parrokitan halako altxor historiko izugarriak ditugu. Eta beste inongo instituzioetan, behintzat gurean, ez daukate guk dauzkagun izugarrizko artxiboak Trentoko kontzilioak hala eskatu zuelako. Trentoko kontzilioak ere seminarioak sortzea eskatu zuen, apezen formazioa izan zedin, bai alde batetik kulturalki eta intelektualki eta bestetik ere pertsona bezala, halako heldutasun bat behintzat saiatzeko. Baina halako formazio luze bat eta jarri zen, eta beste gauza asko, gero baita ere Biblian zein liburu diren kanonikoak, gero baita ere sakramentuak nola diren, hori denak Trentoko kontzilioak izugarrizko gauzak moldatu zituen, batez ere protestantismoaren erreforma horri aurre egiteko. Batez ere hori bilatu zen, baina baita ere aldi berean, eta esan genezake giro hortan tokatu zitzaiola Pio bosgarrenari aita santu izatea, baina aldi berean politikoki oso momentu komplikatu izan duzan, eta hain zuzen ere pentsatu behar dugu garai hartan halako Mediterraneoan turkoek izugarrizko indarra hartzen ari zirela. Turkoek bazeukaten ja
Afrikako iparraldea aiatu ziren Konstantinoplatik gora, kasi Bienaraino aiatu ziren turkoak mende hortan, eta izugarrizko indarra zeukaten. Horregatik, egon zen halako aliantza bat, zenbait printzipe kristauen artean, eta haien artean aita santua, pentsatu behar dugu, garai hartan gaur egun Vatikano estadoa txiki da, oso txikie, eta ez dauke halako indarri politikoki esateko modun, bakarra aita santuaren zera delako. Gehiago moralki, baino garai hartan, Estado Pontifizioak handi xamarrak ziren, Italiako erdialde, territorio dezentea zeukaten hor, eta bere ejerzitoa eta bere gauzek, eta ordun esan genezake halako aliantza bat egin zela turkoei aurre egiteko. Eta bidali zuen flota bat, eta flota horren buru jarri zuen Felipe bigarrenaren anai ordekoa, Juan de Austria, famatua, bera joan zen buru, eta Lepanton alkartu ziren, urriaren 7an, 1571an, eta aita santua San Pio bosgarrena zen. Eta pentsatu behar dugu, bera Dominikoa izan da, eta Dominikoentzako beti errosario santua izan du da, Santo Domingoren altxorrik handiena, errosario santua. Eta aita santua errezatuz gelditu zen. Eta bataila ikaragarria izan zen, eta kristauek irabazi zuten. Garai hartan pentsatu behar dugu, garaipen handi bat izan duzela, kristau guztientzako Lepantoko bataila, eta horrek nola baitere geldiarazi zuen turkoen, ez dakit nola esan, dena konkistatzeko zaukaten mugimendu gura. Zugarrizko indarra bai zaukaten, eta horrek geldiarazi zituen bataila horrek. Aita santua egon zen errezatzen, eta momentu baten halako argitasun bat eduki zuen, eta atea zen esanez irabazi dugu. Ez zegoan mobilik, ez zegoan zoomik, ez zegoan internetik abisatzeko, ez zegoan deus. Eta gainera, batailaren ondoren izugarrizko kalma bat gertatu zen, eta bare aldi izugarria izan duzen itsasoan, eta kostatu zitzien bueltatzea kristauen barkuei. Baina hala ere aita santuk esan zuen irabazi intzela bataila, eta letania berri bat jarri zuen errosarioan. Nola esaten diran, errosarioan ondoren beletaniak, eta jarri zuen kristauen laguntza. Kristauen laguntza. Hain zuzen ere, kristaui lagundu egin zielako bataila hortan. Egia da, ez dela gure erlijioan batailak eta zeak, eta batez ere Vatikanoko bigarren kontzilioak eskatzen digu orazioa, elkarrizketa, konprentsioa guzti horiek, baino garai hartan esan genezake ez dezakegu gure garaiko mentalidadea ordura pasatu. Baizik eta testu inguru hartan hola pentsatzen zen, eta bataila harrek izugarrizko garrantzia eduki zuen, eta aita santua Pio bosgarrena zen. Eta hain zuzen ere, berak Ama Birjinari eskertu zion, eta horregatik ere Errosarioko Ama Birjina urriaren 7an, bataila izan duzen egunean baita ere ospatzen da. Eskatzen diogu bada, San Pio bosgarrenari berak, eta bukatzeko, berak izugarrizko lana egin zuen baita ere, fedea mantenduz kultoa, liturgia guzti horiek asko zainduz. Eskatzen diogu ere berak maite izan duzuen bezala, Ama Birjina, Eliza, Jangoikoa, guk ere hala egin dezagun. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Ogia degu jauna, hemen beharrezko, baina zugan ezin biziene jainko. Ogia tardoa eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin eskaintzen geragu. Onartu jauna, ontasunez,
zure herriaren eskaintzak, eta zure babespean egizu, beti Paskoako doaiak manten ditzala, eta beti ereko zoriontasuna irits dezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosleen, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zugarrez etorri arte, hau dugu hau berri hona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzurako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakeak gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo,
betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizeran, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin eta eskurik eman gabe emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, zure maitasunez zaindu etengabe salbatu dituzunak. Modu hontan, zure semearen heriotzaren bidez salbatuak izan geranak, bere piztueran ere pozteko aukera izan dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Nere ama txidlaztana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Ama batek ezin badu, semea gaizki ikusi, nola amarik onenak, alizango nautzi. Nere ama txidlaztana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.